Bueno, eta kamaran bestalde horzen daukagu, Maria Arretxe, Goienerreko langile eta baitere bazkide, okerrez banago. Egunon, eta zer modu, zer ematen ari zarete konfinamentua, Goienerren? Egunon, bueno, alden modun denak bezala, luze baina, bueno, nik uste dut hasieran igual pentsatze hutsek, hori ez, agobio ditu alegeio ematen zula, oain ja, bueno, pixko bat martxa hartu diogu. Baina, bueno, moldatzen ga, gure kasun hasieratik etxetik lanen gabiltz denak, eta lehendabiziko asteburu eman ginen jendea egokitzen tresnak eta behar ginuna eukitzeko altzen einen zerbitzu ematen jarraitzeko. Barriro ere aipatu dezagun gure ikusten zulei zein den Goienerrek eskaintzen duen zerbitzua. Goiener ezagutzen ez dunantzako energia berriztagarriak sortu eta merkaturatzeko sortu zen herritar kooperatiba bada, irabazi asmorik gabeko herritar kooperatiba bat, 2012 sortu eta ja, bueno, nezkero zenbakitan nola, zenbaki batzuk ematearren, 12.000 bazkidetik gora bagaude gaur egun, komunitate hontan, eta 15.000 kontratu kudeatzen gabiltz. Bueno, eta ze energi batez ere baliaztatzen ditu edo erabiltzen dituzue zuen zerbitzua eskaintzeko orduan? Guk azkenen bermatzen duguna da, Goienerren asmoa, hastapenetik izan zen bazkideok behar ginun adina energia guk sortzea, baina momentu hortan 2012 justu berriztagarriei moratoria jarri zieten eta legealdetik etzen oso panorama lagungarri gelditu eta merkaturatzea jarri ginun martxan, eta egiten duguna da guk sortzen bagabiltz, badauzkegu proiektu txiki batzuk martxan ja, baina oraindik ez du sortzen bazkidek behar dugun adina energia hori, eta egiten duguna da merkatu maioristan edo pool deitzen zaion lonja horretan erosten dugu jatorri berriztagarrie dauken, 100% jatorri berriztagarria dauken energia. Eta badago, haunitz, aipatu duzun bezala hor moratoria bat izan zen, eta horrek atzera egin zuen, hainbat berriztagarri ziren energian berritzeko edo sortzeko aukera, berriro ere legea badiduri zerbait aldatu dela, orain errexago da, energia berri zailoketan jartzea, joan den urten onartu zen eta atera berri da azkeneko dekretu baitare autokontsumoa bereziki sustatzeko eta neurri lagungarrik ebatzi ditunak, eta zentzu hortan egia esan gaur egun panorama esan dezakegu lagungarrigoa dela. Orain dela urte batzuk energiari zerga edo impuesto al sol deritzona ordaindu behar izaten zen, gaur egun hori desagertu da, eta egia esan guk lehendabiziko proiektuk hidroelektrikoak eta zentral, martxan zeuden zentral txiki batzuk, txiki bat berreskuratu baginun, eta gero Oñatiko urjauzitan ere hor hidroelektrikan partizipazio bat hartu baginun ere, momentu hontan sustatu nahi duguna eta martxan jarri dugun azkeneko proiektue autokonsumo instalakuntza batzuk die, azkenen iriki berri dugu, proiektua martxan dago, eta ikastoletako teilatutan egingo dien autokonsumo instalakuntza batzuk egin die. Lege aldetik onurak izan die eta gaur egun errentagarrigo eta interesgarrigoa suertatzen da autokonsumo instalakuntza horik egitea. Azkenen ez dugu ahaztu behar guk defendatzen dugun edo guk sustatu nahi dugun eredue sorkuntza banatuarena dela, hau da, sortzen den puntutik ahalik eta hurbilen konsumitzea eta autokonsumoa hortarako eredugarri da, ez? Gure teilatutan sortu ahal izatea gerok konsumitu dezakeguna. Gainera orain garaia honetan denak etxean itxita gaudela, pentsatzen dut konsumoa igo izango dela ziurazki ere. Kontatu diguzu pixkoat autokonsumo bateko instalakuntza bat egitea, zenbat kosta laike gutxi gora bera?
Kostuarena erlatiboa da. Guk azkenen egiten duguna momentu honetan martxan jarri dugu bazkideontzako, Goierriko bazkideontzako aholkularitza zerbitzu bat, eta egiten dugun lehendabiziko ariketa da ikustea zuk instalakuntza hori jarri nahi duzun tokin ze eguzki potentzial, ze energia sortzeko potentzial dagon, eta beste alde batetik zuk zure konsumo kurbari edo dituzun konsumo kurba horreri uztar daiteken konsumo hori. Eta horren arabera ikusten dugu bideragarri den edo ez. Ze azkenen errentagarri dena saretik ez erostea da. Orain, legedi berri honekin badago aukera bat, konpentsazioa deitzen zaion aukera bat, eta sarera isurtzen dugun energia horrengatik zertxobait kobratu dezakegu, baina horrek ez ditu egiten proiektuk interesgarrigoak. Azkenen uztartu behar dena da sorkuntza eta bertan konsumitzea. Beraz, garai batean, batek sortzen zuena sarera etzen isurtzen al, etzen botatzen al, orain berriro onartu dute sarera, hori autokonsumoan ari dena sobra bazaio, edo sortzen duen une horretan sarera botatzen alduela. Hori berriro martxan dago. Bai, lehen ere botatzen zen, baina etzeon soberakin horrengatik etzeon konpensaziorik. Momentu hontan badago konpensazioa. Gertatzen dena da, limite bat daukela, eta kasu askotan, fakturan ezin da inoiz kobratu zu konsumitzen duzuna baino gehiago. Orduan, langa zure konsumoak berak jartzen du. Etxe batean, zenbat behar izaten da normalean, gutxi gora bera, diote, zenbat sortu behar da, zenbat kilobatio sortu behar da autokonsumorako? Da lehen komentatzen izuna, diferentzia handia ondateke etxe batzutatik bestetara, segun eta zer daukegun instalatuta, berogailu sistema bat elektrikoa den, edo ez, kasu aztertu beharko litzake, baino etxe bizitza soil baten, 2 kilobatio inguru esan dezagun, baino edozein moduz ezin da erreferentzi bezala hartuz, aholkatzen duguna da kasu bakoitze aztertzea. Beraz, gainera energia elektrikoa metatzeko zailtasun handiak ditu, batzuk erabiltzen dituzte bateriak eta horrelako gauza, baina horren daiteke metatzeko zailtasuna duela, ez? Azken finean energia elektrikoa batez ere konsumoa beti egin sortzen den bezin laster erabili behar izaten da, ez da? Bai, guk ez du aurre ikusten ematen egan aholkularitza zerbitzu honetan metatzearena, bateriena ez dugu aurre ikusten, ze berez esan dezagun instalakuntza hauen puntu beltza dela nolabait. Inbertsioak potologoak izaten die, bateria sistema bat sartzen baldin bada, eta iraupenan ere, plaka batek esaten baldin bada, 30 urte inguruko bizitza izan dezakela, bateria batek ez luke inoiz urte horietan iraungo, eta horrexegatik saiatzen gana da autokonsumoak dimensionatzen momentuko zuk esan duzun hori, konsumitu edo ekoiztuala konsumitual izateko. Momenturen baten eredu ohiturak aldatu beharko ditugu, eguzki sorkuntza gehien dagoan ordu horietan guk konsumoak ere momentu hortan eramateko. Beraz, etxea berotu beharko litzateke ordu horietan, eta gero gaba aldera berotasun hori ez dezala ihes egin. Bai, hori berokuntzari dagokionez, eta bestela, horregatik ez diogu momentuz jenderi aholkatzen saretik etete, esan nahi dizut ezin dugu bermatu autokonsumo instalakuntza hoikin 100% asetuko dugula etxe hortan dagoen beharra, ez badago metaketa sistemaren bat. Baina, bai, saiatu beharko ginuke edo programatuz, edo konsumoak ordu horietara bideratzen. Aipatu duzu, okerez banago, 12.000 bazkide edo zaretela, jendeak batez ere ze zerbitzu eskatzen ditu? Gure hasieratik martxan jarri ginen zerbitzua eta gaur egun jende gehienak jasotzen duen zerbitzue merkaturatzailena da.
Azkenen guk lortu ginuna da benetako alternatiba bat sortzea, etxeetan elektrika edo enpresa handi horietatik albo batera jasangarri den proiektu bat sustatuz gure etxeetan fakturak beste hornitzaile batekin jasotzea. Orduan azkenen, guk esan dezakegu Goienerreko 12.000 bazkide horik etxetako argindarran faktura jasotzen duela Goienerretik, eta badakiela azkenen beraien fakturetan jasotzen duen edo uzten duen, fakturekin uzten duen mozkin txiki hori nondik heldu den, zertara doan eta atzen ze proiektu dagoen eta ze sustatzen ari gan azkenen, ez? Gure hazi txiki hori jartzen, egitan gauzek aldatzen az daitezen. Bueno, eta konfinamentuak, zertan eragin dio Goienerrei, zertan ikusten duzu eragin diela baita ere, bezero dituzuen jende guztiari? Konfinamendu, gure kooperatiban aldaketa potolona izan da, guk baditugu gaur egun hasiera-hasieratik asmoa baginun eta esan dezakegu lortu dugula hiriburu guztitan bulegoak izatea, arreta presentziala ematea guretzako garrantzitsua zen, eta gaur egun ematen ez duguna hori da, bulegoak itxita daude. Arreta telefonoz, posta elektronikoz, beste bidetatik ematen dugu, baino ez gaude fisikoki inon, hori gure egunerokotasunen aldatu dena. Eta beste alde batetik, atera hasiera-hasieratik ja bazeuden zurrumurru, baino ez da gauzatu, joan den astera arte, onartu den errege dekretu baten bidez, erabaki zen, hornidura elektrikoatan ze onura izan beharko zituzten autonomoak, enpresa txikik eta baitare norbanakoak. Orduan, guri horrek egia esan balankarga handia suposatu digu, enpresa txiki eta autonomoakin batipat, jende asko da beraien aktibitatea bertan bera utzi behar izan duenak edo murriztuta daukeanak, eta jende horrek laguntza horietara sarbidea izateko gure bidez, merkaturatzaileen bidez egin behar izan da, egiten da kudeaketa hori, eta egia esan zerbitzu horrek momentu hontan ordu asko jaten dizkigu. Beraz, bestaldetik, oro har hartuta, nola ikusten duzu jendearen egoera? Egonezina, lasaitasuna, zer da somatzen duzuena gehien bat? Bai, nik uste, jendea ikusten nahi daia, sufritzen nahi dela, badaude sektore oso zehatzak, ostalaritza edo turismoari nekazaletxek, azkenen arlo askotan, arlo guztitan jo digu honek, baina nik uste bi gauze daudela, batetik diru-sarrerarik ez izatea, momentu baten diru-sarrerak izatez uztea, eta beste batetik ez jakintasune ez eukitzea nolabait perspektiba bat zenbat iraungo duen guzti honek, ez? Aurre ikusteko, noiz hartu dezakegun aktibitatea edo adibidez gobernuko onartutako neurriotako baten fakturak eten alizatea izan da alarma egoera bukatu arte eta ez jakitea noraino ailatuko den bat eta zer pilatu dezaken zentzu hortan. Nik uste ez jakintasun, esaten den bezala, tunelan argie noiz ikusiko dugun ez jakitea. Eta zuek duzuen informazioen arabera, noizko iragartzen duzue, pixko bat izango dela irten bidea? Ez daukegu idearik, zuk daukezun informazio bera, azkenen badirudi aste santu ondoren oinarrizkoak ez dien aktibitate horik berriz ere martxan jartzeko aukera izango dela, baino hala eta guztiz ere, sektore asko eta asko bainik ezin izango die martxan jarri. Ez dakigu data bat esaten. Nik uste aurre ikustea gaur egun guri behintzat oso zaila egiten zaigu. Eta arlo ekonomikotik aparte, zuei iruditzen zaitzu, krisialdi honek, konfinamentuak eta baita ere koronavirusaren krisiak, hausnarketa berri sortuko dituela gizartean?
Ba, nik uste denak pentsatu nahi dugula hori ala izanen dela, ez? Gauzek aldatuko diela zentzu hortan, guk ere kooperatibatik gure hausnarketa egin dugu eta argi gineuken hasieratik norbanakoan onura baino, ba, kolektibo bezala bilatu beharko ginukela irtenbide bat, ez alperrik bagabiltza hasieratik 70 bat merkaturatzaile juntatu ginen industrian eta eragiteko gaur egun gauzatu dien onura horik denentzako izateko, ez eoteko merkaturatzaile baten erabakin esku, baizik eta laguntza horik mundu guztira ailegatzeko, eta bestalde gure bazkideekin kezkatuta egonga momentu guztitan, eta hurbilekoak izaten saiatuga, larritasunen dagoan jende horreri, errestasunek edo aldugun einen eta kooperatibako kide dien einen esku bat botatzeko. Beraz, argi gelditu da, zuen zereginak zein izaten ari diren momentu honetan ere, eta bezaldetik, arlo personalean zer egingo du Maria Arretxek konfinamentuak itzen den lehendabiziko egun horretan? Ez esan lanera joan, zengatik lanera ari zen. Lanera joan ez, baina zerrenda luzea dauket, ez dakit, kalera atera eta launekin juntatu, mendira buelta batein, ez dakit, oain egin ezin duguna, oain arte egiten ginuna eta zenbat faltan botatzen dugun konturatugan guzti hori iten saiatu. Ederki, laster izan dadila, esker mila. Gurekin izategatik, Goiener proiektuan pixkoat azaltzeagatik, egoera honetan zer egiten ari zareten, segi bizkor eta hurrengo bat arte. Ederki, ongi izan zuek ere.